Kaixo, lagunok, gaur Leontxo Fulgentzioaren antzerkia ikusiko dizute. Kaixo, nik Olimpia naiz eta antzerki honetan kontalaria izango naiz. Kaixo, nik Natalia naiz eta antzerki honetan Leontxo Fulgentzia izango naiz. Kaixo, nik Jaun naiz eta antzerki honetan Arrain izango naiz. Kaixo, nik Jaun naiz eta antzerki honetan Arrain izango naiz. Kaixo, nik Maialen naiz eta antzerki honetan Pingüinoa izango naiz. Kaixo, nik Munez naiz eta antzerki honetan Pingüinoa izango naiz. Kaixo, nik Maia naiz eta antzerki honetan Txoria izango naiz. Kaixo, nik Kike naiz eta antzerki honetan Txoria izango naiz. Bazen gain, Leontxo Fulgentzio izeneko lehoi bat basamortuan bizi izan. Puf, zer egiten du basamortuan? Leontxo Fulgentzio erabakizun leku hotz batera jotea. Eta nore joango naiz? Badakit, poloia joango naiz. Aizuet, Arrainek, non dago poloa? Poloa. Eskerrik asko Arrainek. Polora iritsi zen eta esan zuen. Zer animalea arraroa? Gu pingüinoa gara. Nola dago ura? Probatu. Jupi! Ze hotza dago, izoztuta nago. Basamortura jun naide. Lagunduko dizu. Agur, Leontxo Fulgentzio. Leontzio basamortura iritsi zen igeri egiten eta txoriak esan zioten. Ongetorri, Leontxo Fulgentzio. Eskerrik asko. Ez nahiago dezu bizi poloan? Leontzio polo bat erosi zuen eta esan zuen. Nahiago de poloa bestea baino. Eta betirako pospozi geratu zen basamortuan.